zuen herria izan nahi dugula. Aske maitatu, dantzatu eta izendatzen den herria garela. Balio eraldatzaileak ordezkatzen dituen herria da gurea. Eta gaur, karpa honetan, hori guztia ikus daiteke. Alaia, errebeldea, euskalduna, antikapitalista, feminista da aske. Ez zaituztegu ahaztu, ez zaituztegu ahaztuko. Denak etxean eta duin bizi ahal izan arte, ez baikara herri aske bat izanen. Euskal herri aske baten alde, batu askatasunaren aldeko olatu honetara. Eta orain, gora kopak eta egin dezagun topa. Gora Euskal Herri askea! Umetxoak ikusik, lorea ezin bizik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra.